Kimioterapia jasotzen hasi nintzanean, asko insistitu ziaten nere gorputz jario guztiak toksikoak ziala. Malkuak, adibidez. Komunea jun eta pixea egitean, bitan eragin behar nion zisternari edo niretzako bakarrik erabili komuna. Eta noski, nere kezka nagusia. Seguru altzan nere bikotiantzako kunilingus bat praktikatzea edo latina joi gabezateko nere potorroa jatea. Oso kezka logiko eta naturala. Onkologari galdetu nionean isili gelditu zen begiak zabal-zabalik. Segundu batzun ondoren galdetu zian. Serioa aialtzea. Min, bizi. Inurriren podcasta, Olatz Merkader eta Inurritegiarekin. Bizi, min bizi. Ta hil arte, bizi. Zelulak dituzu, ugaltzen ari zaizkizu. Podcast hau zuretzako izan daiteke. Zatoz Inurritegira. Bidaia honek negarra, algarak, hotzikarak eta garuneko esgintzeak eragin ditzake. Dogmatiko, moralista, zurruna bazara edota irreberentzia ez badezu gogoko, ez gara podcasta entzuteak eragingo dizkizun albo efektuen erantzule egiten. Kaixo, ikus entzule, ja dauneko badakizute, inurri gehala eta zer da inurri intsektu txikita nekaezin talde bat, minbizian akonpainamentu eta formazio lanetan diharduguna ikuspegi feminista eta eraldatzaile batetik. Minbizialen pertsonan bizi izan dutenei ahotsa eman nahi diegu, eta gure garaian guk diagnosia jaso genduenean ikusi edo entzun nahi gendukeen podcasta egitea da gure helburua. Eta bakizue, pink ez gehala bate, punk gehala, minbizia ez dalako arroxa, ikaragarrizko marroia dalako, baina bizitzan zati bada erditu, kaka egin edo hiltzea dan bezalaxe. Gaurko atalean, ez nauzueni aurkezle izango, eta ikustezin bihurtutako gai nagusinetako bat daukagu. Hortik kapituluan izenburua, sexuali zer? Pentsa ba, ze gai tabua, ze izkutuko gaia, sexualitatea zizketan ere gala, ze uki ezina den oraindik ere gai hau, publikoki bederen ez da erresa erdigunean jartzea elkarrizketa batean. Horregatik arituko nahi zaizueni aurkezle lanetan, zubilanak gauzatzen, eta nire aldamenean izango ditut dagoeneko hitza hartu duen Olatz, Auskaldean, Sandra, biak bularreko minbizia pasadutenak, eta erdigunean Alazne Apalantza, gaurko aditu gonbidatua. Talde txikitan xuxurlatuz eta AOPK konpartitzen ditugu oraindik gure sexualitatearen inguruko kontuak, eta zer esanik ez minbiziarekin bete-betean prozesu horretan gaudenean imaginatu dezakezuen bezala ez da gai xamurra gaurkoa, gai naturala izan arren. Izan ere gure esperientzien eta inurritik egin dugun inkesten arabera, badirudi sexualitatea ikusezin bihurtzen dela minbizia duten emakumeentzat. Medikuek ez diote erreparatzen eta emakumeok ez dugu aldarrikatzen. Ekaitz perfektua. Beste zer baino lehen, minbizia dela eta, edo bizitzan zauden fasea dela eta, asexuala, demisexuala, apatiko bazaude, gogorik ez badaukazu, nahi ez baduzu, erabat normala da. Zure bizitza orekan egon daiteke eta lasai asko bizi. Baina hala ez bada? Zuek, bereziki Sandra eta Olatzi, zuzenduko dizuet galdera, zuek prozesu horretan, minbiziaren diagnostikoa jaso ondoko prozesuan, sexualitateen inguruan informaziorik jaso zenuten? Pasapalabra. Batez. Ba, nik rebote ingoete, bai. Beraz, bat ere ez. Ez da konsultetan eta ukitzen dan gaia zero. Egia da, gero ere, nik ere galdetu asko ez nula galdetzen, Zeatik, zaude denbora guztien gauza zure gorputza ez ezagun horrekin pixka bat ez jakintasunean zer dan beldurraren ondorio, zer da tratamenduaren ondorio, zer da zerren ondorio, ez? Orduan, hor daukazu
naste borraste bat, momentu batzutan zaila dala gaia ateratzea ere. Edo niri pentsat saia intzitzaidan gaia ateratzea, konsulta batean. Baina ez behar bada premiarik sentitzen etzen nuelako? Bigarren plano batean egon behartzuen gai bat zela iruditzen zitzaizulako agian? Ez. Hau ere izaera edo izateko era bat izango da, ni entzule bakarri juten nintzalako konsulta. Hortan gero, lagun artean hitzein dugunean, inurrikiden artean hitzein dugunean, esan dut, hoxe hauek, ez? Juten zian galdera hoik, baino ni hartu nun beste jarrera hori. Baina egia da, gero etxean, bakartasun hortan, nik bakarrik bizi naiz hortan, egia da, beste erabaki askoren artean, beste umorea lantzea, gorputza edo alikadura lantzea, zaintzea, eta beste gauzoien artean nik ere pentsatu nun, nere gorputza lastantzea ere tratamenduaren edo ondorioen edo nere parte izango zala ere, hori egia da. Eta badago gauzatxo bat, karo, ni asko lehendik ere, asko maitatzen nintzen eta asko ikutzen nintzen, asko gutxi, nahi ikutzen nintzen, dana bakoitzaren... Sandra, lotxi gabenik, hortza garbitza dituten bezala, ikututen naiz. Baina, klaro, nik ikutzen naiz eskubiko eskuakin. Eta justo, nire eskubiko eskua, ez bakarrik minbiziaren ondorioz titio alde hori ez, baizik eta ezinezkoa zitzaidan niri ere lortzea iristea nahi nuen edo aurretik egiten dituen gauzetara. Eta ezkerti harrintzinan orduan, no? Baita ere, gehitxio. Bueno, nik hemen gauza nahet esan, Sandra eta Bilo gaude hemen, aurpegi ematen, ze... Historia eta pila bat kontatu izkigute gure launek, eta hemen esateago azken gauza denak egik dia, baino asko etzaizkigu guri gerta, gure laun batei pasa zaizkio, bale? Hauek ere nere laun bati. Guk azalduko ditugun danak benetazkoa dia, baino igual gure laun bati gertatutakoak. Eta hau esan da, segi dezagun aurrera, harrigarria da gaiari buruzko azterketarik eta daturik ez egotea, baina ez dago. Ikerketaren bat edo beste bai, estatu batuetan 2013an, baina gure osasun sexuafektiboa ez da erdigunean dagoen gai bat. Lepoa jokatuko nuke gizonezkoena balitz arazoa segurasko dagoeneko eginda legokela ikerketaren bat. Minbiziaren aurkako terapia guztiek, kimioterapiak, terapia hormonalak eta immunoterapiak, erradioazioak eta kirurgiak barne, eragin latza izan dezakete funtzio sexualean. Alterazio horiek 20%tik 100% bitartekoak direla kalkulatzen da. Abaniko zabal honek berak esaten digu zeinen ez ezaguna den gure errealitatea, edo zeinen lazgarria eta zeinen kezkagarria. Tratamentuaren ondorioek eragina izan dezakete sexualitatearen alderdi guztietan, fisikoetan, vaginaren lehortea, atrofia eta bar, eta baita ala nola desioan, baita gorputzaren irudia aldatzeak eragiten duenean zer nola esan, autoestiman, norbere gorputzarekiko jarreran eta sinesmenean. Lehenik, horri helduko diogu, alderdi fisikoari hori delako azpimarratu nahiko genukeena. Kimoterapiak eta tratamentu hormonalek eragiten dizuten lehortea izugarria da, testigantzak baditugu, hori bizi dutenen ahotik, horrek vagina ukitzea soilik, ukitze soile alegia, eta zer esanik ez penetrazioari erreferentzia egiten badiogu. Oso mingarri gerta daitezken jarduerak izan daitezke. Sandra eta Olatz berriz zuei utzi nahiko nizueke hitza, zuen esperientziatik, zuen bizipenetatik bide egin dezazuen. Bueno, kasu honetan adibidez, egile da nahi eta nire lagun guztiei esaztu, kimioterapiak ikaragarrizko lehortia eragintziaten hor, eta ez nun espero, egile esatia nahi bezue, ez nun espero, inorketziten konsultan ezer esan, ez ziaten ezer abixatu, eta orduan,
oso mingarria izate zitzaiten batez ere, penetrazioa zekarkileen praktikak aurra eramatia, eta esaten zerbait gertatzen zait nei, blokeo mentalen bat daukat, igual naho nere gorputzakin burrukan, baina bestalde, adibidez, bakarkako jarduera guzti horiek oso plazenteroak zitzaizkiten, eta baita nere gorputzakin konektatzeko erabat, nere gorputza nabaritzen erabat gerrantzeola, eta hoi izan, nere gorputzai maitasuna emateko erabat, eta erakusteko, hor gendela, eta berriro konektatzeko, orbanak oso sensibilia berezila dauka, hori ere ezagutzen juteko, eta bar. Ordu ni bai, nitan ere lagun batzuk, oso lotxagabia gea, eta nik bai onkologai zuzen galdetu nion, ze gertatze zitzaiten, eta hori nahi nula, nolala kudeatu. Eta eman ziten, Ainara izeneko krema bat, krema hauen izenak zene jartzeitune oso xelebria da. Eta da, hidratante, lubrikante, vaginal bat, baina egia esan, oizan, ez dakit nola esan, idia zabalgazta batei, lubrikantia botatzia bezala xe, osan eiarek etzin ezerriten. Orduan astezea, jendiak inizketan, batek hau probatu du, bestiak bestia probatu du, hor deskubritu nun etzala berdina alua hidratatzia eta lubrikatzia, bi gauza desberdin diala, eta gero, nire minbizia hormonala zan gaina, eta bilatu behar nitun produktuak disruptore endokrinoi gabekoak. Orduan, hor kasi tesi doktoral bat itezu, bat probatzezu bestea, gero nire favorituak cum laude izena du, por zirto, doktoratu nintzen cum laudekin. Eta adibidez labandula enpresak ekoizten elorri horian olilua ere oso ondo etorri zitzaiten, eta nolabait innun nire kombo perfektua, ez da? Baina, onkologai esaten nionia nolako zerbait, behitze ziten nola zabaltza, eta esaten ziten, ¿me estás hablando en serio? Eta, pues claro que te estoy hablando en serio, jode, esto es súper serio para mí, o sea, es una necesidad como el comer, vamos. Eta egila da, adibidez, gero nolabaiteko konbinaketa nei funtzionatzen ziten hori aurkitu nunen, hausartu nitzala baita ere, esatea bitu, etortze bazaizun horbait, nire kezka berdinakin, nei behintzat honek funtzionatu dit, zuk eman diazun krema hortaz aparte. Eta nik uste, baidatze ziela. Gaina, hor badago epaiketa txiki bat bezala, osea, como en plan, ke guarrilla, no? Osea, kimioterapia jasotzen naizea eta hortan pentsatzen naizea? Agian, guarrilla baino, izan daiteke, zure bizitza jokoan dago, badukazu eskuartean zertaz arduratu, eta zuk eskuartean beste zerbait edukin nahiko zenuke. Hori da zure lehentasuna, zentzu hortatik, ez da? Jo, eske niltzea baldin manua gozatzen hil nahet, Eske horrexatik ba? Karo ba? Baina ekuaziotik kanpo bezala gelditzen da, ez? Eta hori, segurasko aurrekaririk ez da olako. Alegia, zure aurretik beste hainbat eta hainbat kezka berdina mai gaineratuz etorri izan balia, ez zizun begilak zabal-zabal, en serio, galdetuko. Hombre, kunilingusun, potorro janana galdetu nionen, o nere launa galdetu zionen, hobeto esan da. Nere onkologak baditu urte batzuk, eta ulertu nun, inork ez ziola galdera hori lehenagoin, eta oso normala da. Osea, komunea jun eta zisternai bitan bota berbaiozu, eta zure gorputzeko jarillo guztik esatizuen negarritezunen ez irentxi malkok. Esatezu, ostras. Hor eskertu berdiot bikotia maitia, esatezula, pues de algo hay que morir da, venga. Bai, nahi deigarria egiten zait hain justu hori, ez? Zuen osasuna dala garrantzitsuena, baina horrek ere zuen osasunaren ongizatearen parte izan beharko lukela, eta hori da olaia, ez? Dekalogotik saietxita. Nik galdera atein nahiko nizuke, harreman heteroa daukazun aldetik, ea oztoporik edo eztabaidarik edo ez dakit, dragonkanik martxan jarri otezan, lehengo modura, lehen bezala egin ezinak ekarri ote zuen. Alegia, zure bizipenak ondo ulertuak izan ote ziren, zure oekidearen partetik? Nik usteet hor komunikazioa eta konfiantza lantzia funtsezkoa dela, baina funtsezkoa da minbizia izan, ala ez izan. Hori esan behar nizun. Aurretik landu eztan gai bat baldin bada, segurasko askoz komplikatuago izango da. Hoi da. Orduan, nik zorionez gai hori
oso landutanekan bikotian, eta izan zen, 0 arazo, baino emakume askontzako ikaragarrizko arazoa da. Beste alderdik ze espektatiba izan ditzazken, prozesu hau nola ulertzen dan edo nola azaltzen dan, eta bai, nik hor, bestakit igual alasnezuk aditu bezala konsultan igual emakume gehien esperientziak dituzu, baino bai. Eta izan daiteke baita ere, bikotekidan beldurretik, Osa, kontrako batez, orokorrean jaso degun, emakume gizonezko harreman oitan gaina oso estereotipatutakotan, batzutan bai ikusten da, hau ez da erdigunean jarri berreko zerbait, itxoingoet hemen, igual tabu bat sortu daiteke baita ere, errespetutik, ez beti igual behar batetik, esaten genuen azkenean, osasun psikoafektibo sexuala hain zabala da, eta ez bakarrik genitala, eta esaten genuen, desioa, beharra, gogua, nasten ditun kontzeptu bezala dia, orduan, batzutan bai ikustenik distantzi batetik zu prest zaudenean sartuko naiz hortatik politia iruditzen zait gaina. Izan gizonezko, izan emakumezkoa bikotekidia, aldaketoi nik bai ikusten dut konsultatan, zorionez. Bai. Gero baita esan, adibidez, nere bikotian begiradak asko laundu zitela baitaren ere gorputza normaltzen. Burusoil, titibakar, beti desioz eta desiragarri ikusi nau, eta horrek baita asko lagundu dit. Zoritxarrez ez dizut esango, gehiengoak ala izan berko luke, baino nere zalantzak ditut, zentzu hortan baita. Bai, bada esaldi bat ez da nere soina edo ez da nere gorputza zure begira da baizik ez da. Bueno, jarraituko dugu aurrea? Bai. Askok pentsa dezakezue sexualitatean norberaren intimitatearen esparruari dagokiola, baina minbiziak ez du intimitaterik ezagutzen. Bai, Sandrak lehen aitatu du, ez da, igual konsulta jutze zela, entzutea, o igual etze atrebitzen galdetzea, baina egila da, minbizia dakasunen, eta adibidez gaztia baldimazea, segituan iteala emakume gazte ama irakurketa hori, obuluak preserbatzeko proposamen aite zaizu, eta gaina, oso ondo irutze zaitela baita, behar dunantzako, eta ez dut hori kritikatzen, baina nola bait, sistema bai sartzen dela gure intimitatean, gure nahietan, gure desioetan, eta, behin sartu eskeo, sartu daitezela sukaldeaino, ez da? Bai, guk egiten ditugun bertsosaio musikatu solidarioetan nik inoiz edo behin gai jartzaile lanetan aritu izan ezenetan, aipatu izan dut gure alaba zaharrenari, artean 3 urte bete gabe zituen eta leuzemia diagnostikatu ziotenean, ze leuzemia klase zen zehaztu zigutenean, berehala esan ziguten 2-3 zentimetro txikiagoa izango zela alturari dagokionez, eta bigarren puntua izan zen, hain justu olatz zuk aipatu dezuna, segurasko antzua izango da, alegia ezingo du ama izan. Eta momentuan xok egoeran zaude, eta orduan jasotzen dezun guztia asimilatzen eta digestio egiten aski lan badaukazu, eta bozal moduko badaukazu hauan jarrita eta garunean ere bai, eta orduan isilik geratu nintzen. Baina egia da onkologoari gerora gure alaba zaharrena hobeto zegoenean, eta onkologarekin asko zarreman estuagoan aukanean galdetu genion. Ezun nagore, oso gogoan daukal lehenengo egun hartan nola esantzen idan, eta esantzidan, banekin premia bati erantzunez esan zigula hori, baina badirudi horren berri ematen ez zutenean, gerora zenbait guraso etorri zitzaiela, horpegiratuz ea horren berri ere zergatik zitzaien eman, ez da, horregatik, ez, heteropatriarkatu gizarte honetan badirudi jaio, ez, hilerokoa, ezkondu gizon batekin eta ama izan, ez da, hori dela prozesua, hortxe. Eta horretik gain importante baita olatz, galdera horiek iteaztuek agian, Sandrak esan duen bezala batzuk entzule eta bakoitzak, ez, asimilazio prozesu hortan dola, norbait galdetu izanak, informazioat bilatzea zuk emandakoakin, indezake baita ere, ez, konsulta horietan, gauza hauek behintzat, mai gainean jartzea eta hitzeiteko bide ematea. Bai, azkenen gaina, gertatze zaizunak klabe hori espaldimadaka, azkenen zeure burua problematizatu dezakezu, eta baita ere laguntza, ez dakit zure kasuan alasne, laguntza bila jutean pertsonak, bela eixo juteia tratamentu hasi berritan, eo ja gaia kronifikatu zaien, ez, karo orden bora ere,
oso gutxi datoz. Osa, realidadia emateu eta tani pila eskertzet itena izaten lana ez gurekiko, Zuek hola prozesu hau bizitzen nahi dian emakumekiko itena izatena, baina ez dira iristen. Osa, ez zate iristen. Iritsiko zeate, familitarteko badalako, zeharka, agian bularran gehien bat orbanak tratatzea zatoztetenez, eta hortaz tirakagoa zela galdetu itezu, konfiantza giro bada honean galdetzezu, eta bide ematezulako hitzeitea, baina ez da ekuazioi hau existitzen da eta juntzatez, ez? Osa, dei portzentaietan, baina nik oso gertuko norbait bakarri tratatu izan dut. Oso gutxi, nire percepzioa da. Zuk Sandra idez, beak bintzat bazeukan bide lagun bat, horri buruz hitzeiteko, eta zuk esan dezu bakarri bizizerala, ez da? Eta norbatekin konpartitzen zenun? Ez, egia da ez, ni neu egiten ditu nire kabalak edo nire galderak eta nire erantzunak bilatu topatu edo, ez, egia da. Eta orain egiten ari garena da guk ere ikasi. Nik ez dakit asko dana, ez, baino honea etorrita eta ikinai naizena da ikasi. Eta orduan, konpartitze hontan, espero dut, iritsiko garela pixkanaka bada ere batzu besten tiraka gauza hauek ere normalizatzea, ez? Zer da harreman bat eukitzea minbizi prozesu baten ondoren, ez? Hori ere bada gertatzen zaigun zerbait eta eskertzekoa da. Eta hor ere badago prozesu bat aurretik bezala, ez? Ezagutzen duzun hori egun batean, goxo gozaude, eta elkarrekin etxea juntzeate, eta hor, bidetxo hori eginez, lehen ere egiten nun, baina ni lehen, ez dut esango ere dana ziur, hola, nire beldurrak eta banitxun, eta nire ez, baina oraingoan, ere izan da pixkat desberdina, ez? Eta zentzu horretan, hitz egiten gaudela, eta arek lagunak galdetu zian goxo gaina, pres zaude, ez? Nik kontatu nion, titi bakar, eta lehenengo aldiz, kenduko nula arropa edo larrubixik egongo nintzela beste baten aurrean, eta ni uste dut baiet, eta zu, bera ere bat zegoen, goxo egon ginen, gero-gerokoak, baina goxo egon ginen. Fisiko bat zaigea, eta nik oso handaukat zuek ezagutu zintuztean lehenengo eguna, aztuko ez tedan momentu bada, eta nola fisikoari buruz ari zinaten izketan, eta zuen gorputzeko hile galerez izketan hasi zinaten, eta berehala gerritik berako hile galerari eman zenioten garrantzia, eta hartu nintzen, nire ez jakintasuna zenbatean jokoa zen, ez zedan inoiz burutik pasa ere egin, ez? Gaur egun depilazioa hainbeste goresten dan garaiotan, hileek daukaten funtzioa, eta horri buruz nahiko nuke tarte bat eskaintzea irutzen zaidalako aipatzekoa dela. Ni berdina, maiago batzen eiz horreko nitzeite lehenengo lagun paziente minbizikin, eta nola semia galdetu zen, ez hui ama? Aluko hiletxoak eroitzen naiz aizkizu, eta egide, ez geunden hain estetikoki burusel galitzea, betiliak, sudurreko hileta zeitzin da genekan, horrek eragite izuenakin, eta batian semia galduziolako, eta hortikatea zen, eta gero oso politia izan zen, ze hiloiek azten hasi zianian ikusi nun azte prozeso, harreman hori genekalako, baina egida zuk esan dezun lekutik tiraka gaina, ez? Ze itxura du alu polit batek, ez? Eta batian horren bizitzeitu zen aldaketa horien. Ni ez dakit emakume gehientzunak bezala egon naiz ne bizi guztin hilean kontra burrukan, eta oain kriston poza emateiate. Osea, dana galdu nitunean, eta batez ere alukuak, kontuatzea ze funtzio iteuen, ze harrigarria da, osea, grabetate indarra relatiboa da, aluko hilek ez dazkatzunen aspersore bat emateu zure pixak, emateu lehen raio laser bat zana, bada, eske siniste zina da. Siniste zina da, benetan, Eta esatezu, ostras. Eta oain, dakat felpudo bat horbeian, eta ez dakizu ze arrona ongaina. Zeintzazu, hola, zeintzazu. Ni naiz, egia esatien nahi bazu, kalboixo xamarra dakat, ez dakat nik nahi nuken densidadia, baino, oain, nire hilek maiteitut eta estimatzeitut,
Eta esate dizut faltan botan itula burukok baino askoz gehiago, Baita sudurzulekoak ere, ez da? Sudurzulotakoak, hori ere kontatu izan du deu. Kandela txintxilika, egun santísimo guztin. Orduan, karo, gure sudurtzuloko hilek hor daude, ez ditugu ikusten, eta irutze zaigu ez diala existitzen, baino hilia baldin makau gorputzen, zehaoti da. Orduan, bazpa ere, niko haindana, besapeko dena, hori bai, aitortu berdet, bizarra eta bigotiakin pakeik egiteik ez detela lortu. Hori bai, hori. Baina, bueno. Bai, nire bibote duna naiz. Bibote dun titi bakar. Hori, hau. Bai. Geo, arlo fizikoa idauokionez, baita esan, nahi abiz nire prozesuak buruai buelta asko eta lehen nitun iritzi, aurre iritzi eta zehai, minbizi jakin hainbat arlotan gertatzen bezala, seksualitateakin gertatu zaitela. Osea, nik abiz lehen jostailu sexualak banitun, erabiltzen itun, baina esaten hau da, seksualitatea kapitalismotik pasatzia, eta ez dakize, eta puto. Eta gero, karo, gertatu zitzaitena, eta momentu batzutan, alu uzki zonalde hori zeon, Ukrania baino okerro. Bueno, olako zerbait nun intensidade gutxikin, gutxi ikututa, eta minikin gabe, eta kasi kontaktui gabe, bermatzeizun, 2 minututan soluzionatuta dakazula orgasmo bate iristia, analgesiko eta antidepresibo bat baino bia. Orduan, satisfaierratani, oaingoaz, apiñon, toki guztita. Ordu gehiago sartzeitu lanen gizajuak onkologiko komikoa baino. Bueno, nire kasuan horrela ere zailtasunak. Bai. Bueno, nire lagun batzuk. Horrela ere zailtasunak. Horra lasne, gu oso klasika gehiagia senyora bezala, baino, beste baldao beste jostailuik gomendatu daitekenik olako egoeratako. Hor lehen esatezen nuena ez, ikasten aizatela, azterketa idon, eskez, zaila da ikaste ez dakazunien ez ereduik, ez daiten ikerketaik lehen esan dunez, superbidentzian, eta noski lehenengo gauza dela bermatu erdana, baina ez da, tarakatzen dezu, eta Bartzelona madaukat kide bat, aidan hortik tiraka pixkat baitarean proiektu bat iteko, eta gelditzea salduta ez. Gehiago, lehortzerretako radiofrekuentziak azu produktu hau dituzu, baina ez nola erabili ez baitare, esan dez ez, egida satisfaier batek eman digun bide gure masturbazioaz deitzeiteko, nahi inbidia mateie nire lagun o gertukok 20 eta piko urtekok ze askatasun dakaten agian guk ez genekan, agian ez, segura aski guk ez genekana, baina egida gailu batek 2 minutun eta orgasmo baten helburukin, buelta bat eman berko geniokela baita ere ez, hoi izatea soluzio bezala, baina egida, nineko tikismikis naiz eta banekan ere aserreoire beti asteko jostailuak ninekan jakintzatik beti saldu zaizkigu konsoladore bezala, eta esaten zertaz konsolatu behar naiz, arroxak, zakil izugarrik, eta esatezun ere kasun, bat etxian dakat nahikoa detorrekin, zertako osibetau, eta orduan pixka bai hasi nintzen, beste forma batzu dituzten gailuk bilatzen taula, eta badaude gailu zoragarrik, jarriko zuen, bialduko izate argazki bat nire gure igeldoko harria, emekin igeldoko harria, mutil batek izendatu zuen jostailu goxo bat baitare, aipatzen zenun batzutan kontaktua beak suposatzuna, bitartekarik ibili daitezke, ez izatea ez dare gure gozamena hain genitozentrista, esango nuke ez daitu gola asmatzen nahi naiz baitare ez, baina seksua ez da gola bakarrikan hankarten edo tititan edo, ez? Buruan dao, nola landu pixkatoi, horti gehiago jorratza gustatzen zait, eta noski gero gustatzen bazait praktika sexual koitozentrista eta horri baldin bakandik nire goixamena asoziatuta, superrondo, Ez izatea bestiak hoi nahi dulako, ez? Askotan igual bideratzen dian mezuk hortik dialako, ez? Derrin, nik, beto ez da izan minbizia bizitudun emakumen kasun, ez diate kontau, baino neska gazte asko dazkat konsultan, kezkatzen hau alde batetik, eta posten hau bestetik iristen dialako, eta laguntza eskatzeuelako, eta hortan gaur egun sare sozialak interneta hortik tiraka eta igual lotxapian etortzen dia, baino nik aukitut kontsultak, krematxo bat eman zaiena, €150 ordaindutako kontsulta baten, krematxo bat eman zaie, krema anestesikoak dira, ez? Jarri zazu hau, zure lagun bikotekide dena delakoan zakila sartzeko minigabe,
ostras, esatezu, 2022, ez, hau pasaitea. Orduan, harakatu behar da, pixkat ikertu behar da, baina ez bakarrikan funtzio hortan, sekedadea hormona faltangatik hau da, bai, baina horren negozio arrisku txiki bat ikustet, eta hortan pixkat aserren abil, gure emakumeen ingurunez, nola ematei hontanik negozio bat aukiarren, baina bai pixkat zabalago, baina hortako ez zidargatuzte, minbizi gabere bai, ez dala, oindikan zailago da, ikustet, oso tabu eta zaila da itzeitea. Lagunekin itzeitea, importantia. Karo, lagunak. Ni neure hortan, ze gainea guk erabiltzaitugun lubrikante horiek, hidratante horiek, disruptore endokrinoik gabeko horiek, ikeragarri garestiak dira, oso garestiak dira. Orduan, gure orgasmoak eta gure plazerra ere kapitalista bihurtu da, ze tamalez, jende askontzako ikaragarrizko arrakala da hori, ezin dituztelako hilero, 60 eurotik gora gastatu, lubrikante, hidratante eta satisfyerra eta beste tramankuluk kargatzen. Bai, eta batzutan ere ez dala egia da, badala zurekin egoteko beste modu bat, ez? Nik uste dute izan daitekela, orgasmora iritsi daitekela ikutsu gabe, ez? Zure buruarekin eta gustora eta olako beste momentu hoitan esaten dut. Eta momentu oso goxoak izan daitezkela, elmuga orgasmoa izan gabe baita. Nik uste torreatik da, ez ziketa nain errotuta azkaun gauza dazkagu ez, noski ez, desioa eta beharra nabezela, behar badan momentutik obligazio bada, norbanakoakiko, besteakiko, ez? Ni senti naiteke desiragarri desiua hor dakat, baina ez dakat gogoik. Bizkat, bai, nik ez ziketan komunikazioan horrik usteet lan asko inberdaulat. Ez, eta bai, utzire, ez, zeatik, bintzat, izan daiteke baita ere, total, utzi hortan, gero berandu izatea, pentsatzen dut ondorio... Ez garrantzi ematean, Hori. Izan daitekela, eta igual da ez, okurritu zait, gaur olano, gero pasaitzait. Lehen nor puntituakin, eta guain ez dut, hoi sentituta ondo da. Edo behar dut eta erantzun bat bilauko jot. Hori da, behintzat, konturatu zaitez, hori ere... Ordon, nire ez zati bat da, ez? Gaixotasunetik aparte gure hain ziklika gea, ez? Bizitzan zehar, bizitzako etapa bakoitzean, ez da hola kopuruaz, ez? Askotan emateu zenbat aldiz dakau, ez? Elkartze bat. Norbere burukin o norbaitekin, ez? Goazen kalidadea, eta momentu goxo bat pasade dutxa bat ez dakize bakize, o amets gozo bat auki eta esnatu naiz gauza hoieke bai, ez? Eta noski esan detena, eta gustatzen zaien nahi alako praktika bat, eta baldin mazade burruka hontan eba, eta gorputzakin, izan daiteke baita ere erronka bat, ez? Behar dut nik leno nitzan hoi modu hortan sentitzea. Leno hasieran esan dezuna, ez? Sentitzen mazu ondo do, sentitzez pazu baita ere. Baina akompainamentu bat igual hor baita ere, ez? Eta gainenik alderdi fisikotik baintzat ez dakit hor badaun zerbait tratamentuakin beakin, edo jasotzitugun drogakin, edo ez dakitze lotuta, baino da, derrepente dena galdu dezu hilea dena zaude, erabat biluzik, nik azala ere sentitzen hon ikaragarri sentibera. Orduan, hori ere aukera bat bada, esploratzeko. Ze kontaktu fisiko horrek, azalak, orbanak, horrek ere ikaragarrizko mundua dao esploratzeko, baita. Bai, hori da, ez? Titiburuko nerbio bukaera guzti horiek, nola daude ez da honian titiburua, ez? Bai. Horrere, esperientzia hori... Eta gero nahi, ikuspegi fisikotik baita ere, buruai buelta eman ziten, nire lagun batzuk azaldu zian, argian eta, sare sozialetan, eta egutegi bat kaleratu zuten titibakar, eta derrepente, Facebook bidez eta laguniteko eskaera pila jasotzen hasi, catfishing itxura ikearri jakin, danak ikaragarrizko gorputz normatibo mutil rollo Cristiano Ronaldo Moreno itakok danak kriston kotxazokin eta bar, eta denak txortan iteko proposatzen. Orduan esatezu, ostras, jende honek gusto kink batzuk ditu, edo arautik ateratzen dian gusto batzuk ditu, baina hauentzako nere gorputza desiragarria da, gizartiantzako nere gorputza iskutatu beharreko zerbaidan momentuan. Orduan, horrek ere, nere sexualitatea eta desioen inguruan normalidade, anormalidade kontzeptuak pixkat ezabatu intzizkian,
Ikustet hor botereare bada, hola, ez? Ala zen ez dakit, baina nik hortikan ere irakurtzen dut, ezta. Ze morbo, ze necesidade, zerk erakartzen ditu, ez ezagun zaion persona baten, ez? Gorputz aldatu horrenganako, ez dakit, posesioa, gero zerbait kontatzeko, ez dakit, nundik, nik boteretik irakurtzen ditut, mezuei, baina... Que estamos buenísimas. Bai. A ver. Baina, petizio hietan bazauden, aludunak, ez? Ez, zero. Claro. Baize, nire ondoritako batzan hori, lesbianak inkillik etzeola Euskal Herrian. Ik esango jan. Behar bada respetua badaukaulako, ez da, eta empatia pixka bat. Vale. Uste dut, elkar bizitzarako eta harremanetarako bi premizko diala. Ni saiatzen nahi zintzat, lehen lerroan jartzen. Beti ez ditut beteko baina. Segiko deu? Venga. Merkader Anderea. Venga, jarraitu. Horre, tabuetan tabu, sexualitate patriarka ikutu deu, gaia eta segikoen hortik. Jarraitu zaneuk. Sexualitatea, minbizia duzun garaian, tabu haundienetako bada. Gaixorik eta sexu desirarekin? Ezin dira uztartu, bi hoiek batera, nunbait. Koktel lehergarria sexualitateari buruzko prestakuntzarik jaso ez duten onkologoentzat. Sexualitateari eta minbiziari buruzko 4 tabuen rankina. Gogoan izan, gorputza ez da ukitzen, gaixorik gaude eta pekatua da. 2. Hitz egin dezagun alderdi fisikoaz. Vagina kaktus bat bezala daukat, nun dago nere lubrikazioa. Tratamentu onkologikoan eta hormonalean hidratatu eta lubrikatu zure vagina, inoiz baino gehiago. 3. Gure desioa irristakorra da. Nahi dudanean, baina ezin dudanean, gogorik ez, baina gogoa izateko gogoa dudanean. 4. Sexualitate koitozentrikoa. Gezurra dirudi hau errepikatu beharra 2022an, baina sexual zakil bat vaginan sartzea baino askoz gehiago da sexua. Arakatu gozatzeko dituzun aukerak, jarrerak eta sarrerak. Bueno, horren inguruan esan bai, hau nahi etzitzaiten gertau, hau nere lagun batei gertatu zitzaion, bale? Badaola hor, gaixuan iruditeri bat, nun ematen du sexuak ez daukala inolako enkajeik. Ba, adibidez, nere lagun batei gertatu zitzaion, behin hasi txortan, senarrakin, eta preservatiboa puskatu intzitzaiola, karo, alua kaktusa bezala baldin makazu, ba, latexa puskatzeko aukera gehiago. Orduan, onkologikoa hotzein, eta esan, ba, ambulategira jun, eta eskatu zazu urrungo eguneko pastilla. Orduan, goizeko ordu bitan, imaginatu zazuteango kuadroa, herriko ambulategin, urgentziko meikoak nun ikusteun. Emakume burusoil bat, nire laun bat, urrungo eguneko pastilla eskatzen. Osea, meikuak, orduan, ba, aizue, normal ikusi gatzaizu ez da. Osea, eske... Emateu gaixo minbizia pasatzen nahi dan norbaitek, ezin dula olako gertakizunik bizi. Agian lentira dezuenetik baita seika ez, bai zu gaixo zaude nola iza hortaz pentsatzen, baina desiragarritasunetik ez, berriz egoaz gorputz normatibo eta nola izan daiteke, ez? Senarro horrentzat emakumea eta gogo aukitzia, nik uste hortik izan daitekela begira da kasu hortan, Bai, horrelazne baita, galdetu nahi nizuke, ze, abez, tratamentu hormonalakin, igual zu gogo eukitzeko gogua dakazu, baino igual gogoik ez. Ez dakit esplikatzen nahi zen. Bale, no esate genuna baitarez, beharra desioa gogoa nundao zerbait piztea baino gero emate gorputzak ez dula erantzuten, izan daiteke hortik, tratamentuan arabera baitare. Pentsatu ez, hemen horra menopausia goera baten gaudenian bezala ez, edo etapa ezberdinetan, kausa ezberdinan gatikan, hileroko gabeko epeak ditugunean ez, olako zerbait da baitare. Hain ziklikoak izan da, nik uste gero, ez dakite, baina baukat kuriosidadea, gure artean aipatu izan degulako gogoa bera ere entrenatu egin behar dela. Talen Sandrak usteet hortik tira naizula alegia, hor utzi ezkero ere ez da, ba ez daukat gogorik eta urrungoan ere ez daukat gogorik, alegia zu baju horri, bai, o txinparta horri berriz ere, bai, adar txikiak botatzen espaldin baizkiozu, balitekela ez, ba, hoixe,
brasa ematen aitzia, brasa hori piztu ordez. Hor da galdera ez zenba denbora, zer dira normalitatek ez, horretik da bide hortan akonpainatza edo gorputz berri hau, sentitzeko modu berri hau, deskubritzeko bide emate, horretik importante, eziketan nik hortik ingo nuke ez, sentitzen badezu hau izan daiteke honengatikan, posible honek laguntzia, asko gorputzetik eraikita berriz buru hoi esnatzeko. Baize, adibidez nik menopausia induzitu badaukatoain, baina pentsatzen dut menopausia jasaten nahi dian emakume asko ni bezala xeongo jala. Hau da, adin baten emakume guztik. Eta honen inguruan ez dut ez dare diskursoik, zer dago, edadismoa nastuta beste guztiakin, edo... Zene pentsatzen gure gurasoek zeiten zuten, zeiten duten, ez? Edo bizilagunak, ez? Nola da horre ainera ikita nerabe bat atope eta bikote heldu bat, edo emakume, igual zait, bakarri bizian emakume bat, nola juten da zerbaiten bila, ez? Oso estrukturatuta azkau baita, ez? Sexualitatea adinepe baten sartuta bezala, ez? Naturaltzat. Eta gero egia da, beste gaietan bezala esaten dugu minbiziak gure gorputz barrun eta buru barrun asko okupa bat da, ez? Orduan egia da, hortan ere ni beste pentsamenduetan bezala azkenean beldur pila bat asaltzen diala, ez? Eta hortik ere uste dut, ikusi, sentitu, jarraitu pixka bat. Alderdioi galdukotean beldurretik bezala daian? Bai, ez dakit, ze planotan usten dugu hori. Ez? Umorea bea ere ze planotan usten dugu, bezala, zeatik. Ez? Elikadura garbi da, elikadura danak, ez? Elikadura, zaintza, elikadura. Bai, eta umorea, eta lasai egotea, eta deskantsua. Eta bai, niretzako edo osatzea. Hori da, azkenen da, zeure buruakin konektatzeko dakasun erabat, plazerra eman eta jasotzeko dakasun erabat, eta plazerra ez da zertan orgasmo bezala ulertu behar ez da gutxi joik ere. Eta niretzako, bai, minbiziak dena okupatzen du, Sandrak esaten duen bezala, baina hor, ez da, ukalondo batekin, eta tarte egin, Oida. Azkenen amaiak iteziten galdera, baina nola ontzatxe eske hortan pentsatzen, eske nola hilingo naizen akaso bildurra dakaten, honek bizirik sentiarazten hau, ezta? Nik alazne egin nahiko nizuke galdera bat, hemen fisikoari buruz ari galerarik. Izan dezu aukerarik zure konsultan minbizia pasa duen eta bular bat kendu edo bi kendu dizkioten edo bestelako zer nahi gorputza tal izan daiteke, zalantza sortzealen ikutu dezu zerbait desiragarri ezoten naizen izango bat da kalera ateratzeko garaian, bai, jartzen ditugun edo jarri nahi izaten ditugun gasotasuni pasa gabe ere, gaur badara maguk ere aurpegian, ez? Ohikoan nik ez dara matzadan iluntasun eta argitasunak bildur hortatik emakumeak etorri zaizkizu. Zelenengo norberak genitu beharko du, ezta? Gero beste baten aurrean konfiantza agertuko bada. Jo kasualidadia da, baina gaur aukidet paziente berri batet, nire adin bueltakoa, duela 2 hilabete eta erdi, buelta hortan umetokia kendu diote, umetokia eta bertan agertu zen zertzan oso ondo etzekiten mioma bat, orduan pixka bere eskuzion, baina etzekiten ona zan, txarra zan, eta amatasun bilaketa prozesu baten zion gaina, orduan batean izan da kontrol normalak dena ondo tripa zitzezai, baina hilekoa jeistezai, zer dauk, tripa, batzuk 3-4 hilabeteko orduan aldin aukiko genunakin ez. Tinka hortan, erabakizun kentzia, eta bueno, nire paziente batek bidalit etorria, etxekoa du, eta esan, zu bidalit eitzengo dugu gero, nijungo naiz tiraka. Eta gaur esan dit, zerbait ikutu geha. Zerbait ite animatu naiz ez, da nola sentitu naiz. Beadator zikatriz bat lantzez, bere gorputza erditik, kasu hontan txilu horretik alu gainaino du, ez du saietxetatikan, baina garai bateko zesareak bezala, orban handi batekin, horren ondoriokin,
Eta informe bat eskatzen nionez, zer da kendu dutena, zer da hor daukaguna, alta izan da. Hilabete eta pikon alta izan da, eta zure bizitza da, obariak hor daude, orduan hormonalki aktiba zaude, ama ezin gozea izan, orduan leheno aipatu ez duenetik, ama izateko modu ezberdina daude baita ere, kontuz nola esate deun, eta horrez, bilaketa baten praktika sexual batzuk ama izeteko helburukin, batean hilabete eta erdi bin zure bizitza aldatu da, pentsa ez, biluztea, permititzea beak goxatu nahi dut, negatik, beagatik, oso saio politia izan da, ez da zikatriza lantza bakarrinetzeko aberasgarri da, eta ni bai ikastetela. Konsulta datorren emakume bakoitza iduz asko, baino lako kasutan baita ere ez. Orduan, bularreko minbizikin da, zuzenian pare bat kasu bakarrikan izan ditut, bestelako bularreko interbentzio gogor batzuk eta bai, eta zatia galdutuenak, eta sentsibilitateakin arazo eta hola, baino, desiragarritasunean, asko norbea, berrizoi, konektatzean, rekonozitzean, bai, eta dauga bestia hundi bat esatizut emakumeni umetokiak enduie, ondo zaude, agur, oso gorra da. Bea, pribatuz, gomendatu nion psikologo espezialista batekin dau, pila bat eskertuit, eta zorionez bide lagun majo badaka. Baina, potentia. Bai, hor gauza asko, pieza asko enkajatzeko puzle hortan, ez da? Eta geok ez, nik ikustet azkenian osasun arloko profesionala gea, nik gero trebatu naiz ez, emakumean, sexualitatean ez nahi, sexologoa ez dare, pixkat, ukitzeko herramientak egunero, eta nire kasun konsultan biluzten zaten emakumeek alikondona hartatzeko, eta ulertzeko, eta bideratzeko ez, baina bai da pixkat, eta ni neoni, ez, emakume, ama, nire kontutako merikin da bai da batzutan aserretzen naiz. Ostras, ze gutxi zaindua garen da, benetan dena da baliabide ekonomikoak, badiala ez, gabezioi baino jo, giza baliabidek pixkat baita ere. Azkenen. Barkatu edolatz. Ni, irakasleena eta nabil, eskolaz eskola, bertsuaritzako irakasle bezala, eta ez naiz ordu asko egoten ikasgela bakoitzean, ez da. Baina badakai bat, askotan aipatu behar izaten dedana, eta umeak ahozabalik geratzen diana, eta da, askotan galdetzen dute, ez, zalantza egiten dutenean, bertsuari bat ikusten dutenean, ez, edo entzulen artean berdintzait, neska da, mutila da, ez, eta beti esaten diet, galdera hori egitea ondo dago, ez dauka inongo eragozpenik ez da, baina beti esaten diet, ez zate inoiz galdetu zenik, oain dela gutxi arte, pentsa zenbat urte dauzkadan, eta zeberaintzako ez naiz gazte bat noski, eta esaten diet, ez zate konturatzen, umetan, ez, jaiotzen geanean beti ez, edo A edo B mundu hontan ez, M edo R izango gean erabakitzen duen arloa esaten dienik, edo gorputza atala ez, hankak zabaldu, eta zer daukazun horren arabera, ez da, A edo B zarela. Eta gero da, bizitza osoan, ez, izkutatzeko eskatzen diguten gorputz atal bakarra, ez da. Eta 10-11 urteko neskamutilekin nabil, da beti esaten dute, egia da, ez? Eta irutzen zait, izugarria gure artean horri buruz ez hausnartzea, eta umei hori ere ez helaraztea. Alegia, garrantzitsua dan bezain bat da ez garrantzitsu, ez da? Ez nahiz ondo esplikatu, baina uste dut olako gozak ja umentatikan esan imartzizkiela. Ezik eta horratikan, ez, neska honek esatu zenean semea galdetu zinen. Aluko hilia, oizoragarri da, mutiko bere bizitzan olako bizipenen bat gertutiko zeharka biziko badu ez, hor da, ale txiki hoiek jartzen naizela, eta bai, zure alua olakoa da edo esatezenean, ere alua itxusia, nik hau dakato, ni politia, zer da itxusi, zer da, gizonezko kexertzen dira galdetzen alkarri politia zatarra dakaten, igual, ondia dan, olodia dan, ez? Hortan dolako baita ere botere hori leheno aipatuzuna, baino, zer rotuta horratikan, netzako Erakutsi guzu hor maibueltan dakasun liburu hori? Bueno, ez digute oparitzen eta ez dakagola entxufeik, baina, pues horren arira konsultan nahi politia, itxusi, alu normatibo pornotik, datozen oitatik, ez dakin hola, salserila ba naiz, hola bila initzala, ikusi nun ilustratzaile baten, pila bat daude, hola ese bulben argazkiak itxen hasi zan, gaina, batzuk atu txiki bat, eta hola ematu, ez horagarri dia. Orduan zan pixkat, poster bezala dauna erdin, eta titina,
zerbait bilatutet eta horren naiz goatu, baina zen azkenean dibertsitate hori ospatzeko, ez? Karta joku bat eta dana dakate, eta Debulba Galeri edo da sortzaile taldia, eta zoragarri iruditu zitzaiten, ez? Iliak ez, forma zerdakatan kartian, sailkatze hoi, hortan ebai. Amaitzeko, inurritik atrebitu gea, sexualitatea modua bera txatxegingarri eta zabal baten bizitzeko kit bat proposatzea, minbizia eukita, minbizia eukigabe. Lehenengoa, tamalez zabaldu kartera eta egin zaite funtzionatze dizuten krema eta ukendu sortakin hidratatzailea, lubrikatzaileak, olioa dana agian gutxi izango zaizu. Tratamentuaren parte izan beharko lukela aldarrikatzen dugu eta seguridade sozialean sartzea Urkullu favorez zabaldu kartera. Sexu jostailuak ere gure lagun. Satisfyerra eta alaznek aipatu duen igeldoko harria, gurera ekarrita, halako aliatu kapitalistatik hasi edo adibidez mandragoraren voluptas karta joko antzeko proposamenetaino. Hirugarrena, entrenatu desioa, bai, ez dirudi bat ere sexia, baina estrogenoak kentzen dizkigutenean, fisiologikoki desioak bere egiten dunean, plazerra sentitu eta jasotzeko ohitura badaukazu, eta hori arakatzeko gogoa badaukazu, errutina hori zure aliatu bihurtu daiteke. Eta kit honen elementurik garrantzitsuena, konektatu berriro zure gorputzarekin, aldatu diren gorputz atalak ezagutu, berkonektatu, kuriosidadea izan, agian lehen hain sentiberak ez ziren tokiek orain sensibilitate berri badute edo alderantziz. Xagu txiki, xagu maite, non gordeote da gure plazerra, eta azkena, umorea, jolasa eta barre egitea ez ahaztu. Zuek partekatzen handezue, kit honetan puntu batzuk agertu dira. Ni hau launak esan die, Zu daukazu kuadrilla, zuk merkader. Ke harrila, honen azeate, haupa. Batipat kartera ateratzen dezunean, ez da Urkullu baino lehenago. Jo, eske benetan, bai. Komentatzen genuna, lantzea arlo guztiak, lantzea, goxatzea, maitatzea, berrezagutzea, ez? Beste gauza askotan, nik gaur egun jaten ditut jakietan, lehen jaten ez nitun gauza pila bat, ez? Orain, nire titiburua eta nire titiburu eza, nire horbana, beste erabatea ere goxatzen ditut. Bai, eta gaina nik uste izango dela deskubritze bide hortan amaituko ez deun lan bat, bizitza hontan behintzat amaituko ez deuna, eta hola ikustia gustatzen zait, ezta? Ez gehala ja topera iritsi eta ez. Beste zirrikitu batzuk badaudela beti hor esploratzeko eta loratzeko baita. Arki, denborak eman du berea, guk ere denboran ahaztuko eztan zerbait utzi degulakoan hementxe aurtuko natzaizu, hementxe aurtuko gera. Eskerrik asko, Min Bizi podcastaren 6. kapitulu honen agurrean, gure sexuafektibitatea aldarrikatu, zaindu eta gozatu eta sistemak erdegunean jar dezala. Eskerrak gure inurrikide diren Olatz eta Sandrari, nola ez gaur bide lagun izan dugun adituari, Alazne, Apalantzari, gure lankide diren Juleneri eta Mireni, Garate estudioetatik, gaurkoan aurkezle lanetan edo akulunanetan aritu naizena, Amaia Agirre, ez dugu beti bezala agurtuko. Altza potorrue. Gora tortolak. Gora tortolak. Gora motxak. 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 Segi luze bizitzen.